Hemen agertzen den funtzioa era honetakoa da, I berdin kosinu U, eta U da 3x ken pi. Kontuan eduki behar duzuna, pi, zenbaki irrazionala dana, beraz, konstante bat, ez da xen menpekoa. Bueno, orduan, hori kontuan hartuta, hasiko gara funtzioa deribatzen. F'(x) izango da. Erregelak esaten duen moduan, minus, orain, U', hau da, deribatu behar dugu 3x ken pi, eta gero, bider sinu, U, 3x ken pi. Deribatu behar dugunez, minus honen atzetik 3x ken pi, deribatua izango da 3. Hau, konstante bat dalako, eta bere deribatua 0 dalako. Orduan, 3 sinu 3x ken pi. Eta horrela bukatzen da deribatua. Bueno, hemen dagoen funtzio honetan erroketa bat ikusten dugu, baina erroketa hori berreketa moduan ipiniko dugu. Berretzailea bat erdi izanik. Eta orduan, erabiliko dugun erregela hau izango da, berreketarena. Deribatzeko erregela horrek esaten du, konstantea, k berretzailean dagoena, bider, berreketa idatzi orain, baina berretzaileari bat kenduta, eta gero U'. Hau da, deribatu oinarrian dagoen funtzioa. Berdin bat erdi, bat gehi bi x, ber minus bat erdi, eta deribatua orain bat gehi bi xena. 0 gehi bi izango litzateke, hau da, bi. Hemen, elkarrekin ezabatzen dira bi eta bi, eta lortzen dugun emaitza da, zenbakitzailean bat, eta izendatzailean, ber bat erdi denez, erro karratu moduan ipintzen dugu, erro bat gehi bi x.